hirugarren ponentziarekin, saioarekin jarraituko dugu. Horretarako, menditugu Arantxa eta Bego, baina aurkezpenak Belen Bastarrikak egingo ditu. Kaixo, egunon, eguardion, ja dagonez, eguardion. Sentitu, pentsatu eta ekin esan digute, eta sentitu zer sentitzen detenik bain momentu enten, aurkeztu behar dituan pertsona hauek guretzako lankideak izateaz gain beste harreman mota bat izan degulako. Eta orduan poza sentitzen dut, urduritasun puntu bat ere bai, baina poza sentitzen dut. Eta baita ere ilusioa eta emozioa jakiteko edo entzuteko zer esan behar diguten. Momentu enten hori da sentitzen dutena. Pentsatu, hor daukagu, frantzesek eta esan digutena, eta aritzek esan digutena, hor dago bueltaka eta hortan ari naiz pentsatzen. Baina ekin behar diot beraien aurkezpenari. Hemen gurekin egongo dira orain Begoña Pedrosa eta Arantxa Oza Uesiko irakasleak eta ikertzaileak dira. Horrez gain, Begoñak bilbide luzea dauka Arantxa bezala, dekano da, une honetako dekanoa Uesin, eta Arantxa zuzendaritzako kidea baita ere, eta zuzendari akademikoa. Ezta, Arantxa? Bai. Eta azkeneko 4 urte hauetan, Uesiko zuzendaritza taldeko kide diren horretan buru belarri dabiltza Mondragoi Unibertsitateko eta Uesiko hezkuntza proiektua berria eraldatzen. Hor, nik uste dut bat egiten dugula, beraiekin gure hezkuntza proiektua eta beti eraldatze horretan eta ari gea buru belarri. Eta gaurkoan, adierazi nahi digute edo kontatu nahi digute zertan dabiltzaten, eta gehien bat, gure komunitateari edo ikastolen elkarteko komunitateari saldu beraientzako iparra komun bat eta daukagun horretan, konpartitzen dugun horretan da etorkizuneko irakaslea nola edo zertan edo benetan eraldatzaileak izateko, eraldatzaileak izan behar badegu zer nola ikusten dugun eta ezteko momentu horretan, beraiek ere unibertsitatean ezteko edo irakasteko edo laguntzeko irakasle horiek izaten, eta gurekin bat egiten dute beraiek hasiera prestakuntza ikusten duten horretan gu geuk zer nola, etengabeko prestakuntza horretan zer nola jarraitu behar dugun eta gure buruak nun kokatu behar dugun lagunduko digu, beraiek kontatuko digutena. Eta orain arte bezala, irakasleen alduntzea atzo gure egunean esan gendun, emakumea aldundu inbar degula. Eta baita ere, lehen ere entzun dugu eta berai askotan entzun diet, irakaslegoa aldundu inbar degula. Eta horretan ikuste dut hortik hasiko zatela edo hortik bideratuko dezuela. Eta denun artean, komunidadean horretan, frantzesek esan duen bezala, hezkuntza lora datuko dugu. Eta horretan diar dugu jardunaldi hauetan eta pentsatzen dugu baietz lortuko dugula. Gauza asko egiteko dauzko, baina gauza asko egina ditugu dagoeneko. Besterik gabe, Bego eta Arantxa nahi dezunen. Birene... Ai, Carmelo, ze moduz, asmaliko. Ai, ze denbora, ikusi barik. Zertan zabiz? Zertan zabiz? Ba, hemen ikastolen elkartean, lanean, 25. urte hurrena, loratzen. Bi urte jaz, zuzendari pedagogiko moduan ikastolan, neska? Sortzailetasunaz, generoarekin, orain gogoeta egiten, pilo bat ikasten, irakaslak egin behar duguna egiten. Karo barik, betiko moduan. Eta zuek ze modu zuezin? Bu. 40. urterrena. Bai, krusialdia, 40. urte. Eta krusian gauz. Zelako erantzunkizuna irakasleak prestatzia. Mundu guztia hezkuntzari buruz hitz egiten, eta gu fakultate moduan ara begira. Baina gustora. Posik. Gustora. Lan handia egiten benetan. Beti gukidot jakenia handia, ez? Zoikaro, irakasle eskola jasan bomba bat, ez? 76an, jonikan ikasi nauen Dorletan, Jesus, Matilde, Marian, Nerea, Juanjo... Bueno, dana jubilaute. Dana jubilaute. Zuek izango dituzu hainbat irakasle berriak, ez? Ez dute jakingo zer dan Uesi, agian, bai? Eta? Zertan zabiz? Zuk zonte da zu apur bat unibertsidadea eta Mendeberri eta... Mendeberri, New Century. Mendeberri, 2000 urtean. Kompetentziak,
Kontatuko dizut pitzintza bat? Bai, konta idazu. Bueno, Mendeberri, gero etorri zan Bologna. Eta hor paralizatu egin ginen. Bai? Galdu genituen hainbat gauza. Kontatuko dizut pizkat? Bai, kontatu idazu. Bueno, hasi behar nintzen, joan txapela aldatuko dut, bai? Hasi behar nintzen esanez, ez dago gauzan dirik esateko, bai? Inbernoan entzun ondoren, baina ez dut hori egingo. Gainera atzo emakumearen eguna izan zen eta enpoderatuta etorri behar gara, kontxo. Gu gatoz geuria kontatzera, bai? 41 urte daramatzagu irakaslea prestatzen, harin esaten da. Eta 40 urte horietan egin ditugu hainbat gauza. Eta orain, gaude momentu batean, hausnarketa sakona egiten, bai? Orduan, nondik gatoz? Holan hasi ginen, aurreko ikasturtean, nondik gatoz? Hau ezaguna da guztiontzat. Guztiontzat, ikastola elkartea badauka bere eredu pedagogikoa, kompetentzietan oinarritzen dana. Hau da, 2000 urtean, Mondragon Unibertsitatean egindako prozesu bat. Mondragon Unibertsitatea, zuetaiko batzuek, ez duzu ezagutuko, entzun izango duzu ez da, baina 1987 urtean sortu zen. Eta 2000 urtean, gure rektoreak bera oso bizionarioa zen, ez da? Holako erronka bat jarri zigun mahai gainean, eta bere ametsa zen fakultate guztia biltzea, eskola generoak, hezitzaileak, enpresarioak, eta zerbait eraldatzaile egitea, gure proiektu propio bat egitea. Unibertsitate batentzat, esatia, hezkuntza proiektu bat egin behar dugula, ez da gauza erraza. Agian ikastoletan, eskoletan, unibertsitatean ez da oso komuna, hezkuntza proiektuari buruz hitz egitea. Eta, jarri ginen, eta zenbat gauza interdisziplinaridadea, orduantziaz ginen gure eleanitz proiektuari buruz hitz egiten. Eta, egindako bidea eta ikasitakoa izan zen, tremendo, ez da? Eta, gero etorri zen, eta holan esan behar dut, etorri zen unibertsitateen burokratizazioa. Gu, irakasle eskola bat ginen, irakasle eskola bat. Ekin, lehen entzun duguna, eta batian, doktoreak behar direla, ikertu egin behar dugula, jarri ginen, eta horri heldu diogu, egin dugu, eta hainbat gauza ikasi ditugu, master berriak. Baina gure hausnarketa honetan ohartu gara, zenbait gauza bidean utzi ditugula. Eta berreskuratu nahi dugu gure 2000 ametsura. Eta hortan gabiz. Eta orduen aldaketa, esaten duzunean aldaketa, ze aldaketa edo, ze mundu guztiak esaten du aldaketa, eta zelan ikusten duzue UESin aldaketa? Segu behikastoen elkartean hor gabiz, ez? Jota Fuego, proiektu pilo bat, eta UESin? Horrein dela 2 urte hasi ginen berriro ere bueltak ematen zelako irakasleak behar ditugun, ez da? Eta joan ginen Bartzelonara, modan dago, Bartzelonara, badakizu, ez da? Eta jarri ginen harremanetan pertsona oso interesgarri batzuekin, ez da? Eta hasi ginen pentsatzen, ikaste emaitzak, berriro kompetentzietan, eta konturatu ginen, gure kurrikulumari beste buelta bat eman behar geniola. Eta hor hasi ginen. Badakizu plan estrategiko potente bat egin genuen. Hausnartu, egin, eta ekin. Eta jarri ginen berriro. Eta, joan ginen kanpora, maletak hartu, eta Europara, Ameriketara, eta handik ikusi, ona ekarri. Baiaratik irten. Baiaratik irten, oso importantia dana. Eta, jarri ginen beste buelta. Venga, zer egin dugu. Jesus. Hau da, ez da, mundura begira. Naita ez, hainbat unibertsitate ezagutu ditugu. Eta guztietatik zerbait hartu dugu. Hezkuntza eredu ezberdinak, egiteko modu ezberdinak, ulertzeko eta pentsatzeko modu ezberdinak, eta hortik elikatu dugu urrengo prozesu guztia. Eta hau oso importantia da, lehen entzun dugu, ez da, inbernoani entzun diogu
joan behar garela haratago eta lehioak ireki behar ditugula eta beste batzuen proiektuak ezagutu behar ditugula, ezta? Eta, bueno, hau ekarri dugu batik bat oso, bueno, orain dela gutxikoa dalako, ezta? Joan ginen Finlandiara orain dela gutxi, bai? Eta egon ginen gobernuarekin hitz egiten, bueno, izan zen kasualidadea gainera, gure asmoa zen unibertsitate ezagutzia, baina suertatu zen, etorri behar zala gobernuko pertsona bat, eta benga, aprobetxatu dezagun. Eta, bueno, gauza batek bestera, eta euren egoitzara joan ginen, eta horrela esan ziguten, aran. Horatzen duzu, ezta? Gu hartu gara oso sistema tradizionala garela. Finlandiari buruz ari naiz, bai? Eta gure sistema guztia aldatu behar dugula. Hori Finlandian jaso genuen. Orain dela hilabete batzuk. Eta, bueno, hau, inglesez egon eta saiatu gara euskarara kartzen, eta hau erakutsi ziguten. Eta beraien apostua, momentu honetan da, horra heltzea, bai? Ikusten duzu hemen, ezta? Zenbat ezaugarri dauden. Hori kontatu ziguten. Oraindik hasi barik, baina amets hau daukatela. Kontxo, bueltan, garraka, jarri beharko gara, ezta? Jarri beharko gara gu bai. Eta, bueno, Aran? Bueno, gu pentsatu dugu berritzea, gizartearen irakurketa sakon bat eginez, esan du Ibermonek ere, ez? Gizartea eta eskolaren arteko harremana zubi hori eraiki behar dela. Guk irudikatu dugu nolaikoa izango da gizartea 10 urte barru. Eta irudikatu dugu mundu desente desberdina, badakizue daukagula vanguardia, ez? Aldaketaren vanguardian gabiz, baina ez dakigu ze aldaketa mota etorriko dan. Irudikatu dugu mundu konektatuago, aldaketa klimatikoa, populazioaren zahartzaroa, anistasuna, desberdintasuna ere bai, irabazietan eta bar. Bueno, eta hortik, joan gara, olako irakurketa bat egiten, ez? Datorren munduaren irakurketa bat. Eta hori ekartzen gure hezkuntza proiektora. Ikusi dugu, bizialdi osoan izan beharko garela ikastunak. Lehen Pako Ibarmonek ere esan du, ez? Ez bakarrik ikasten ikasi, baizik eta desikasten ikasi, Eta, jakintza berri pilo bat sortzen da ari da egunero irakasle jendea beti egon behar gara berriztuta. Anistasuna da gure gizartearen ezaugarri on bat. Horrek eskatzen digu, buru irekitasuna, hizkuntzak maneiatzea, batzuk oso ondo ezagutzea eta beste batzuk, bentsat ezagutza maila txiki bat, jakitea. Adaptatzea edo moldatzea aldaketa, esaten da, iraungo duen bakarra izango dela aldaketa, eta aldaketan moldatu eta gainera ondo bizi aldaketan. Orduan, sortu da, orain etorri da, Mendeberri 2025. Mendeberri zaharra ekarri dugu, berdira, ez da, Mendeberri 2025. Orduan, gure unibertsitateak egin du olako hezkuntza proiektu bat, hartuta erdigunean ezaugarri hauek. Multikomunikatzailea, ikastun malgua, munduko bizilagun, kooperatiboa, ikastun aktiboa, identitate eta helburua. Eta oso importantea da guretzako ezagutzak, jakintzarloak hor daude, baina erdian jarri duena da pertsona, sujeto, sozial, individual, kultural baten kuadroa egin digu. Eta hori izango da gure ardatza. Eta guk kontatuko dizueguna. Hau, importantia da hemen ondo kokatzea noiz egin genuen hausnarketa hau eta zelan egin genuen. Orain dela 2 urte egin genuen hausnarketa. Eta izan zen talde interdisziplinar bat unibertsitate mailakoa. Hau ez da irakaskuntzan edo magisteritzan egin dugun hausnarketa bat. Hau da, hau egin dugu ingenieroekin, egin dugu, baina izan zen, ariketa bat gutxi batzuen artean, eta hemen erronka da, hau nola eraman, nola eraman gelara hau, hor bai daukagula erronka. Eta honekin gertatu zaiguna izan da, batian, etortzen zitzaizkugula gure zeharkako kompetentziak, ez da? Gure kompetentzian oinarritutako markoetan, profesionalizazioa eta gero pertsona, ez da? Eta hor jarraituko dugu horrekin, bai? Hemen, hau da gure klaustroa. Ezagutzen duzu gure klaustroa?
gure ikasleak badmintonera jolasian, bai? Hori da beste aldaketatzo bat sartu duguna ikasturte honetan. Bueno, hemen daukazue, Mendeberri hausnarketa horretan egindako hainbat eta hainbat proposamen, baina oraindik hor daude, papelian daude, bai? Ikaslearen esperientzia, bai? Ikastegune berriak. Eta hori zer da, eta hori nola egiten dugu. Horrek ze aldaketa eskatzen du. Multimodalidadia, bagabiz, dualari buruz, pentsatzen, bai? Bagabiz, presentzialitateak, lehen entzun diogu, frantsesi, ezta? Gelan egon behar dira momentu ero, zenbat irakasle? Badauzkagu hausnarketa horiek. Flip classroom, bai, hibriditasuna. Bagabiz bai, hor eredu ezberdinak aztertzen. Eta jakina, bai, gure hormetatik haratago egin dezaketen guztia. Bagabiz ebaluazio formatzailea buruz hitz egiten. Gero Arantza kontatuko digu pitxintxo bat, gure fakultatean zer egiten ari garen, gero kontatu, honek merezi du nik uste dut. Digitalizazioa, hemen dago beste erronka potente bat, bai? Eta gero, 2000 urtean egindako bidaiari jarraituz, metodologia aktiboak eta sortzaileak, bai? Finlandian egon ginenean, esan ziguten, ez da? Ni impacto handia, ez da? Jaso nuen jakin, sormena dala 21. Mendeko petroleoa. Holan esan zigun irakasle batek, eta ni horrekin etorri nintzen etzera. Bai, orduan hor gabiz, sormenarekin gora eta bera, nola ekarri sormena ikaste-irakaste prozesuetara modu esanguratsu batean. Bueno, jarritu galo? Bai. Venga. Hala. Bueno, guk aurrezkuntza eta lehen hezkuntzan egin dugu aldaketa bat, eta joan aurrera. Gu hasten gara 2014 urtean, tutore mentegietan, prozesu parte hartzaile baten, jente asko, ordu asko, hasten gara pentsatzen zeintzuk izango diren irakaslearen funtzio profesionalak. Zein gure lanbideak, zein erpin dauzkan, ze funtzioetan aritzen garen, zein da gure lanbidea. Eta joten dugu, kompetentzien eta ikasten maitzen markora. Badakizue, guretzako, gure unibertsitatea izanik, kooperatiba eta betik oso terrenoan zera sustraitua, gure titulazioak betik abiatu dira lan mundutik, ez? Lan mundua irakurri, ikusi hor zertan arituko diren irakasleak edo ingenieriak edo dena delakoak, eta hortik atara profila. Guk funtzio profesionalak definitzen ditugu, kompetentziak, askar xamar bego, eta ateratzen ditugu graduko ikaste emaitzak, eta gero doiaz ikaste emaitza horiek xeatzen. Importantea da zuek irakasleak zaretela baita, desberdintzea zer dan kompetentzia eta zer dan ikaste emaitza. Kompetentzia da berez lanean erakutsi dezakegun kompetentzia. Behin lanean gaudela nola aritzen gara, nola ze kompetentzia erakusten dugu lanean. Baina unibertsitatean kontzeptu hori ez da baliagarria, zergaitik, ez dalako lan egoera bat. Orduan, erabiltzen dugun kontzeptua da ikaste emaitzarena. Orduan, guk hartzen ditugu, funtzio profesionalak, Pakok esan du lehen ez, Ibermomek, oso araututa daukagu hartu behar dugu dekretua, horko kompetentziak hartzen ditugu eta bihurtzen ditugu ikaste emaitza. Guk geletan, gure testuinguruetan landu ditzakegun ikaste emaitzak, ez da? Dira, bai? Eta egiten dugu horrekin, kurrikulum berri bat, nolabait lan proposamenetan, operatibizatzen dana lan proposamenetan. Ikusiko duzue, desagertu dira asignaturak, aurten aurrezkuntzan da lehen hezkuntzan, ez daukagu asignaturarik, lana egiten dute lan proposamenka, lan proposamenak guretzako di erronkak, edo proiektuak, edo kasuak, ikusiko dugu apurtxo bat, eta hau da gure ingenieritza kurrikularra, bakarrik ikusteko zelan egin dugun prozesua, ez? Bi funtzio profesional dauzka, lehen hezkuntzako irakasleak, berdin aurrezkuntzakoak, bata gehiago da irakaskuntzarekin, aurre edo gaztetxoien ongizatearekin lotuta, eta beste dago lotuta
kudeaketarekin, bai apur bat zuzendari txapela, edo ikasketa buru txapela, edo jantzi behar badu, bi rol horiek. Eta horiei atxikitzen dizkiegu funtzio bat, kompetentzia batzuk. Segi aurrera, bakarrik erakusteko nola eraikitzen den mapa. Kompetentzia horietatik eratortzen dira, xehetasun, geroz da handiagoz, ikasketa emaitza batzuk dirana. Gradu osokoak, eta gero hartzen duguna, mailaz maila, lehenengoko maila, bigarren maila, eta bar. Bai, hortik, sortu ditugu unitate akademiko batzuk zesan dugu. Asignaturak desagertu egin dira ezin. Hau ja gainera komunikazioan esperientzia gehiago dukagu 4 urte daramagu hau egiten. Orduen, hauek dira gure unitateak. Honek eskatzen du. Claro, ikusten duzu, ez daude asignaturak, daude ikaste emaitzak. Orduan, honek eskatzen du begirada disiplinarteko bat. Irakasle desberdinak jartzea elkarrekin lanean. Eskatzen du koordinazio handia eta, lan asko egitea, pentsamentuak elkarrekin jartzen eta hemen gaur goizean agertu diren hainbat eta hainbat kontzeptu martxan jartzen. Eta hau da, daukagun egutegia momentu honetan. Ikasleak, modulak koloreka ikusten duzu berrartzen direla, orduan, ikasleak ez daude lehen moduan 2 ordu gauza bat egiten da gero beste 2 ordu beste gauza bat egiten, daude asteka, lan proposamenka, erronkak direla, edo proiektuak, edo pixka bat metodologia anitzekin. Honek eskatu digu, pentsatuko duzuen moduan, ebaluazioari buelta bat emotia. Eta, egia esan da gogoa genukan, alfombra apur bat astintzeko, eta hasi gara, eta hasi egin gara. Orduan, oraindik, bidea luze bat daukagu egiteko, baina, hasi egin gara, eta. Hau egiteko, zuen laguntza izan genuen, baina esarete gogoratzen. Ez da, zenba gauza jasotzen dituzue, bete hau, bete bestia, kompetentzien mapa egin genuenean, ikastoletara bidale genuen, eta nola ikusten du, agian batzuek gogoratuko duzue, nola ikusten duzue, eta jaso genuen zuen feedbacka. Eta feedbacka izan zen gainera oso kualitatiboa. Orduan, elkarlan, Belenek aipatu dagoen elkarlana oso importantia da, ez da, zuen begirada hemen guretzat oso importantia da. Eta hemen, aran oso importantia da, azpimarratzea, proposamen hauetan 2 eta 3 irakasle daude, gelan eta gelatik kanpo. Hau izan da, irautzatzo bat, gure fakultatean, eta eskatu dago, kultura aldaketa bat. Orduan, hor dauku. Ari gara, poliki. Eskatzen du ebaluazioa aldatzea, ikaste emaitzak nolabait, eskatzen du kurso bukaeran, ikustia garapen hori. Berrartzea ez da tarteka egiten duzun ebaluazio bat baizik eta ikasturte bukaeran zer garapen uki dozu. Orduan, notak kendu ditugu, ikasturte bukaeran bakarrik ematen ditugu notak, ari gara formazio handi bat hemen ikusten dutana, formazio handi bat egiten tutoretzaren inguruan, hau da, nola egiten dugu feedbacka, nola egiten dugu ikasleari eman informazio pertinentea, bera pixkat konpromisoak hartzera eramaten duena, eta, bere prozesuaren jabe egiten dana. Ekarri ditugu ahots batzuk, orain lehenengo 4 hilabetean egin dugunean ebaluazioa, ikusten dugu zantzu batzuk ikasleak hasi direla apur bat fokoa eurengan jartzen, esan dugu moduan, ebaluazioa badirudi gehiago dela irakaslearen tresna bat ikaslea kanpotik erregulatzeko. Eta, ikaslea bihurtu behar badugu jabe eta boteretu behar badugu, apur bat begirada jarri behar du ni horretan. Eta, hemen dauzkazue, zantzu batzuk ikusten dugu, hasita gaudela. Hasi gara, eskema gehiago egin behar ditut, aurkezpenak egiterako orduan urduri jartzen naiz, ez dakidalako improvisatzen, marrasteko teknika hobetu beharko nuke, ja hasi dira, buelta hori emoten. Oraindik esaten dizuegu, daukagu 11 gauza ikasteko, baina, hasi gara, ausartu gara. Eta hemen dator, 3. eta bagenukan olako antzerkitzo bat egite, baina zuaz egitera, begiratzen ari naiz, aita berri izan denari, eta ziurrenik, gure urrengo eta azkenengo galdera da, nolako hezitzaileak nahi ditugun, eta zuei begira gabiltza, nahi ditugun. Eta
eta ikusten duzu Arantzak azaldu dauen revoluzio txikia, txikia harin esaten dugu, ezta? Orain sartu gara beste batian. Eta gogoratzen duzue, Lenin Bernorek esan dago, ezta? Eta berrikuntza etengabeko prozesu bat da, gurpil bat da. Eta 2000 urtean genukan gurpilura berrartu dugu, eta beste buelta bat eman diogu, eta horrela gabiltza, etengabe berrizten, bai? Baina momentu honetan, egiten ari garen hausnarketa da, nora joan nahi dugun. Galdera hori daukagu oso presente. Nora, eta nora da ikaslea non ikusten dugun. Eta ikaslea da, etorkizuneko hezitzailea zelakoa izan behar duen, bai? Zuekin lan egingo duen horrek, ezta? Eta hor gauz momentu honetan. Eta, hemen ikusten duguna da, lehen Arantzak esan dago, materietan eta lan proposamenetan, kurrikuluma da erdigunea. Ai, Francesc, quina pena. Pena que no vas a entender nada, pero bueno, no pasa nada. Luego comentamos todo el... Frantsesek hainbat gauza aipatu ditu, ez? Guk esandako guztia, berresten du hainbatean berak esandakoa, baina gu etorri gara kontatzera hasierako formazioan nola egiten ari garen, bai? Eta nola aldatu nahi ditugun gauzak. Hau dau, en construcción, bai? Eta formatzaile batek esan zigun aurreko astean, eske zuek jasotzen dituzue lehenengo mailan, mutikoak eta neskatoak, eta datoz holako kartela handi batekin, ezta? In construction. Bai? Lehenengo mailatik, 4. mailara, eta gero zuek hartzen dituzue. Baina 4 urte horiek dira klabe euren formazioan, eta hemen ikusten duzu pizkat Arantzak esan dauen, lanen bidezko ebalazioa nagusitzen dela, eta haren arabera antolatzen direla klasiak. Eta hau da daukagun galdera, betaurreko berriak behar ditugula. Nola ikusi ditzaket ikasleak eta irakasteko moduak beste modu batean. Orduan egin dugu, joan gara beste kapa batera, ezta? Beste kapa batera. Eta gainera, gure erronka eta gure mugarria da irakasle guztia inplikatzea. Hau da, zuek pentsa, Mendeberri 2000 urtean, 30 irakasle ginen ubezin, Magisteritzako fakultatean. Momentu honetan gaude, 110, bai, gora eta bera. Eta erronka potentia da, mundu guztia, lehen Inbernonek esan dauen moduan, alineamiento horretan jartzea. Hori da erronkarik eta hundiena. Orduan, guk hemen ispiluaren egin nahi dugu zuekin. Zuek egiten duzuena, guk egiten dugu. Ze aldatzen da? Gara beste ikaste komunitate bat, azken finean. Orduan, hau da, momentu honetan daukagun galdera potolua, ezta? Bai? Bueno, guk pentsatzen dugu oraindik curriculuma jaunda jabe dela, eta aldatu nahi dugu pixkat hori. Eta ekarri nahi dugu pertsona erdira. Gizarte aldakor honetan, seguramente hainbat eta hainbat lanbide, joan etorri, vitalak, profesionalak egin beharko dituztela, eta persona hori, datorkigun 18 urteko pertsona hori hartu behar dugula eta lagundu behar diogula eraikitzen, ahaztu barik irakasle onak izan beharko direla ere bai. Orduan, egin duguna da, kurrikulum bat, ari gara orain eraikitzen, pertsona hartzen duen erdian, ezaugarri pertsonal batzuk hartzen dituen erdigunean, eta elementu profesionalak periferian. Eta zertarako, eta gure misio eta gure sinesmenekin, gizarte eraldaketarako. Hau, kooperatibismoari buruz zerbait, bai? Hau da gure misioa, nagusia. Eraldaketa sozialerako agenteak behar ditugu. Bai, eta hau nola egiten da. Bai, nola lortzen dugu lehen berak esan dauena. Bai, ni hori, identitate hori, bai, gu izatea, eta lehen aritzek esan dauena, eragitea. Hori da, nahi duguna lortu honekin. Bai? Joango gara 8 batera igual, ez? Denboraz gabiz justu, orduen, saiatu gara pertsona beste modu baten. Kurrikuluna egin dugunaz, egiten ari garenaz, posi gaude, hasi gara, eta hau badakizu, ez? Irakasleok, betik bilatzen, ez da? Gure autoexigentzia horrekin, eta betik gure galderekin. Orduan, egin duguna da, pertsona hori
irudikatu ze ezaugarri izango dituen. Eta egin ditugu hainbat ariketa hemen gaude Uesiko talde eragilea izendatu duguna, 18 bat lagun gabiz, balik eta jente kolektibo anitza, bebai, hotxe eta begirada desberdinak ekarri guran, eta orduen, atera zaiguna da, segi aurrera igual bego, atera zaiguna da guk gurpil hori, ez da, erdiko gurpil hori, pertsona hori nahi duguna, joan ona, sortziak bat izendatu duguna. Hasieran atera zitzaigun sortzi, eta esan gano, Jose Pena, zazpiak bat, hobeto, eta batek esan zen, ez, baina diaspora, eta sortzigarren provintzia, bale. Orduen, dietu dugu sortziak bat. Eta hau da, gure hurrengo ametsa, ez? Hau da, guk eraiki nahi dugun irakasle jentea. Eta orduan, askar joango gara, testuinguru euskaldunean sustraitua eta komunitatearekin konprometitua jasangarritasunaren begiradatik. Hemen erabiltzen dugun metafora da Jon Sarasuak esan zuena orain dela gutxi. Konpasaren irudia, ezta? Arkatzak hartzen du mundu guztia, baina orratza dago gure testuinguruan eta gure hizkuntza eta kulturan sartuta. Betik pentsaturik lokalki egiten duguna globalki eragina daukala. Norbere buruarekin eta lanbidearekin konprometitua, esan du lehen Aritzek ere bai, ez? Norberaren zaintza, bestearen zaintza, lanbidea, etika profesionala, pertsona kooperatiboa eta justizia sozialari begiratua, ez? Genero, arraza, erligio, klase sozial, hor egon daitezken begira, zera, ez? Horrei aurre egitea. Eraldatzailea eta sortzailea. Gure ikasle izaten diegu eskola aldatuko dala, eta eure joaten direnean eskola ez dela egongo aldatuta, eta eurak holan egon, ezta? Joan beharko direla eta ekin. Orduan, eraldatzaileak eta sortzaileak nahi ditugu. Autonomoak, autonomian pixkat atzera egin ote dugun, eta bizialdi osoko ikastunak. Pentsamentu kritiko eta analitiko dunak, ez? Esan ditu Franceschi Bermonek adibide ederrak, ez? Beste modu batean pentsatu, bestela pentsatu, informazioa zertu eta norberak bere ahotsa ekarri. Ziurgabetasuna eta frustrazioa kudeatzeko gaitua. Gure belaunaldiek frustrazioa ezin dute horrekin. Ez dakizuen nahi pasatzen zaizuen. Eta, kontzientzia eta komunikazio kulturarteko eleanitz eta multimodaluna. Eta hau da gure sortziak bat. Eta hurrengoko lan hildoa izango da hau hartzea erdian eta hau erdian jartzeak pentsatzen dugu ekarriko digula iraultza. Hemen oso importantia da hau gurpil honetan, hemen inguruan, hemen daude Maite eta hemen daude profesionalak. Zortziko txikia dituko diogu, bai? Hemen daude profesionalak, ezaugarri profesionalak, hau dira ezaugarri pertsonalak. Hemen dau foko aldaketa bat. Francesc, la persona al centro, la identidad, el desarrollo de la identidad, al centro. Y aquí lo profesional, más en lo periférico, pero sigue estando muy presente. Bai? Berak ulertezan. Eta hau zelan egin dugu, esto ya lo entiendes, hau, daramagu urte betea, hau egiten. Bai, eta harin esaten da. Baina lehen hemen entzun dugu, denbora behar da hau egiteko. Espazioak ireki behar dira. Jendea, elkarri begiratu. Eztabaidak, iritzi ezberdinak, eta horrela. Bai, izan ditugu olako gora berak. Bai, eta krisialdiak. Benga, utxiko dugu ze. Baina ez, jarraitu dugu eta aldu gara momentu oso interesgarri batera, ezta? Eta momentu interesgarri hori da, lehen berak esan dauena da, holako koalizio bat egitea, 20 lagunen artean, kolektibo osora joateko eta esateko, hau da behar duguna. Hau da, sistemak behar dauena. Eta guk heldu egin behar dugu, eta guk egin behar dugu. Bai? Orduan, ikusten duzue, zelan heldu garen, gauza guzti hauek txikitzera, ezta? Eta, eztabaida luzeak izan dira, eta hemen dago beste galdera bat, ezta? Claro, pertsona, baina zergatik egin nahi dugu hau. Honekin egon gara 2 hilabete, zergatik egin nahi dugun. Eta egon gara Morin irakurtzen, leímos a Morin. Hicimos
comunidad de aprendizaje, leyendo a Morin, y a ver Morin, ¿qué nos aporta? Bai, Morin irakurri dugu eta bestain gauza. Eta gu, gauza bat esan behar dizuet. Eta talde horretan, 20 doktore gaude, Badakizu zer dan, ez da? La tesis. Baina utzi ditugu gure jakintzak albo batera. Jarri gara, edo jarri dugu ikaslea erdigunean, pertsona hori erdigunean. Eta hori izan da ariketa potente bat, bai? Orduan, zertarok egin nahi dugu hau, eta hau oso importantea, begira, zelen berak esan dau gainera, ez? Honek eskatzen du oreka bat, erakundean. Honek eskatzen dau lehentasun batzuk, eta beste gauza batzuk bidean ustea. Honek eskatzen dau parte hartze handia, eta honek eskatzen dau implikazioa. Eta honek eskatzen dau komunikatzea, asko komunikatzea, eta estilos berdinak gainera. Eta hor gabiz, bai, hau guztia taldetara ekartzen, daukagun lan sekuentzia hori berriro ere eraldatzeko, ez da? Eta hemen dago, orain ja jarri diegu sigilu bat, egingo dugu. Bueno, hauek dira egin ditugun krokiz guztiak, bakarrik garri ditugu batzuk, daukagu, visual thinkingen adituak egin gara, hori bai. Eta baian gabiz pentsetan tailer berriak behar ditugula, kompetentzia berriak garatzen ari gara. Eta hori da beste kontu bat, prozesu guzti hau egiterakoan gu geu aldatzen ari gara, gu geu. Ez bakarrik kurrikuluma, bai? Eta hemen dauku, espazioak, espazio aldaketak. Zuek zabiltzate honekin bebai jotake, ez da? Egin genuen hausnarketa horrek ikasturtean esan genuen eta guztia, eta aurten ja, hau guztia egiteko behar dugu proiektu berri bat. Hormak ireki egin behar dira, bota egin behar dira. Eta orduan, momentu honetan, hauek dira zuen testu inguruak, ez da? Eta gu gabiz beste testu inguru batzuk begiratzen. Unibertsitate asko bizitatu ditugu, eta hau bebai, danon artean egin dugu. Ezaugarri horiek kontuan hartuta, nola irudikatzen dugu gure etorkizuneko espazio hau ezin. Hau izan da, zoragarria. Eta hemen ikasleak inplikatu ditugu. Ikasle egresatuak eta gurekin daudenak, laugarren mailan daudenak. Eta hau izan da prozesu bat, sortzailea, parte hartzailea, arkitekto lanak egin ditugu. Izan dugu arkitektu bat gurekin, eta pedagogoak soberan dauzkagu, ez da? Orduan, hausnarketa polita izan da. Hau, urte bi, egon gara hausnarketa egiten, eta hau, ezagutzen duzue Ken, ez da? Oso ezaguna da, eta sormena beharrezkoa da ikaste prozesu berritzaileak eta eraldatzaileak bideratzeko. Lan egiteko ere sormena behar dugu, ez bakarrik ikaste irakaste prozesuetan. Hemen langile guztiak egon dira, administraziokoak, zerbitzuak, zeurek ere behar dute euren espazio berria, ez da? Eta hau da amets bat. Ezagutzen duzue fakultatea, Eskoriatzan, Eskoriatzan, bai? Hemen daukazue gure betiko eraikina, ez da? Eraikin zaharra dago hemen, bai? Betikoa hori da, betikoa hau da puerta de entrada esaten da moduan, ez da? Hau hemen sortu zen. Orain dela 50 bat urte, eta hau aldatu nahi dugu. Eta hasiko gara, emetik eta 2 hilabetetara, bai? Aran. Hondarritza, eskola aldatuko da, aldatzen hasi da, eta gure lana da, etorkizuna, pentsatzen dugu etorkizuna ez dela asmatzen, baizik eta etorkizuna zen dugu Peter Senge, ez? Etorkizuna eraiki egiten dela, eta horretan gabiz. Eta aprobetxatu nahi dugu aukera bai, zuek eskertzeko, ez dugu esan, baina praktikuma oso importantea da irakaslearen prestakuntzan. Eta zuetariko asko jasotzen dituzue gure ikasleak praktikumean. Eta foroa aprobetxatu nahi dugu, eskerrak emoteko eta gainera bizitzeko arduraz lan hori, ze pentsatzen dugu zuen ofizioaren jakintza hori, eta orain praktika refleksiboan eta egiten ari zaren bidea, badala gure ikaslentzako altxor bat, apur bat ofizioaren gauza eder hori transmititzen dozuela. Orduan, eskerrak zuide bai.
gomendatzen dizuet Jatiren liburua erakurtzea, hau ez da berria, baina orain dela urte bete edo erderazko bertsioa publikatu zuen, eta bueno, berak esan dauenarekin bat dator, ez da. Kultura berria mantentzea, sostengatzea, ez da erraza, bai? Eta eman behar zaio etengabe. Orduan, egin dezagun, saiakeratxo bat, espazio horiek bizirik mantentzeko. Hausnarketarako espazioak beharrezkoak dira, eraldaketarako eta aldaketarako. Eta hor sortzen dira koalizioak, eta hor biltzen dira begiradak, ez da? Orduan, Jatik esaten dauena, ez da, inglesez esaten da moduan reinventing the wheel, zedanok badakigu zer dan, baina liburuak badauzkalako gako interesgarri batzuk, eta oso inspiratzaileak dira, eta gainera, hori, inglesez egon da orain arte, baina orain dela gutxi, gaztelaniaz daukagu, orduan aprobetsatu dezagun. Eta gu honekin bukatzen dugu, bai? Así que, mila esker, eta gure asmoa izan da egiten duguna kontatzea.